Susmagarria izan daiteken, ezertxo ere ez dugu. Aizuko kolo uniformatu, jarriarren buruz buru. Entzun ba, entzun ezazu, segurtasunan izenean zu. Parez pare bazaitugu, gu ez gaudela seguru. Zentzu komuna, guztiz komuna, ez denez inoiz izaten. Elkar gaitezen kontrola ondo, ez dugunak eramaten. Bidea diseinatu geronek, ea horrela ideia horrek, guztiok uzgaitzaken, mundu askeago baten. Zergatik hartu denei, pasaporteta denei, nongoan ez zaizu axola, zergatik pasa behar du kontrola, mesedez ni utzi lasai. Ai, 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 zergatik hartu denei, pasaporteta denei, nongoa naizen ez zaizu axola, zergatik pasa behar du kontrola, mesedez ni utzi lasai. Ez banauzue entzun nahi, ez banauzue entzun nahi, ez banauzue entzun nahi. Txertadun, paiazoak gara. Nerea zer, lortu duzu zerbait? Ai, Xabi, zaun, argibideak irakurtzen ari naiz, baina ez dakit nola egin lotxetzera itzultzeko. Tira neska, lasai, ate magiko honek leku zoragarrietara bidaltzen du bat, ziur ederki pasatzen ari dela. Hor arrazoia duzu, Xabi, zaun, baina ikertzen jarraitu behar dut. Eta zertan ari zara? Nerea, disconnection! Ez duzu pasako ba egun guztia lotx nola itzuli asmatzeko kontu horrekin. Bai, bueno, ez dakit. Beira, proposamen hobea daukat. Zer iruditzen zaizu aste honetan ezagutu dudan aur talentuduna erakusten badizut. Aizu, ba hori plan oso da. Norekin ibilizar oraingoan? Ba beira, aste honetan oso disiplina berezi batekin aritu naiz, eta izu, asko gustatu zait. Flipatu egingo duzu, ikusi nahi? Noski? Ba, eman play. Kaixo, Xabizaleok, zer moduz? Aizue, ba ez den egiten antzinaroan platerak edota edadontziak bustinarekin egiten zirela. Badi, ez da soilik antzinako kontua. Gaur egun ere badago jendea horretan dihar duena. Ezagutu nahi, etor nirekin. Kaixo, ane! Zer moduz? Ondo. Ondo? Bai. Bueno, ikusten dut guztia prest daukazula. Eserleko niretzat da? Bai. Eser naiteke? Bai. Eskerrik asko, ze ondo? Aizu, ane, oso bitxia iruditu zait zure talentua. Zu pustinarekin aritzen zara? Bai. Bai, eta zenbat urterekin hasi zinen? 6 urtekin. 6 urte, beraz dia urte bete dara mazu pustinarekin Bai. aritzen? Eta ondo modatzen zara? Bai. Ane, eta hauek zuk egin dituzu? Bai. Bai, eta zein da zure gustukoena? Itxulapiko. Itxulapikoa, oso polita da. Aizu, ba, nik ere nahi dut horrelako bat egin. Erakutsiko diazu? Bai. Zein da lehenengo urratsa, ane? Lehen urratsa da eukitzea prestatuta basea. Eta gero jartzea izena. Ba, behin izena jarrita, zein da hurrengo urratsa, ane? Urreko urratsa da txurrak egin. Txurroak bustinarekin? Bai. Oso ondo. Aizu, ane, eta orain txurroak egiten gaudela aprobetxatuz, zu nola hasi zinen hemen? Ba, pues apuntatu zidan nire apotxo eta... Amak? Eta pues, ja, urte bete. Horri zinen, eta ja urte bete, mentxe, ze ondo. Urrengo urratsa da hau jartzea Oinarriaren gainean? oinarri. Bale, buelta ematen, ez da? Bai. Ah, bale, ulertu dut. Beraz, orain txurroak bata bestearen gainean jarriz, nahi dugun katilua lortuko dugu, ez? Oso ondo, eta zein da hurrengo urratsa? Urrengo urratsa da ustea zikatzen. Sikatzen ustea. Eta horrekin lortuko dugu horrelako katilu bat. Bai. Eta zer egin behar dugu orain? Orain engobea eman. Engobea eman behar diogu? Ze ondo. Ba, engobea eman da. Orain apaindu behar dugu katilua. Oso ondo. Bueno, ane, nik apaindu dut nirea. Honekin amaituta? Ez. Ez? Orain
labean sartu behar da. Labean sartu behar da, txikatzeko. Bai. Eta listo? Ez. Ez? Eta berriz esmaltea eman behar da. Esmaltea. Eta horrekin ja bai, listo. Ez. Ez? Berriz labera. Eta gero zer? Eta gero ja bukatu. Listo, horrekin bai. Eta Ane, orduan lortuko genuke horrelako zerbait? Bai. Ze polita. Ane, eskerrik asko gaurko egunagatik. Ez horregatik. Oso ondo pasatu dut. Bueno, Ane, grabatuko dugu Instagramerako bideotxo bat. Bai? Xabi Zaleok egunero ikasten da zerbait eta nik gaur bustinarekin eskolanak egiten ikasi dut edo saiatu naiz, behintzat. Xabi Zaleok, hurrengor arte! Agur. Agur! Ezetz, Izaz, eskerreko botoiari eman behar diozu, bestela ez da bidaliko idatzitako mezua. Ados. Ba, idatzi jozu, ean honek ingo dugun gure lehen zita. Lehenengo zita nahi duzu dagoeneko? Izaskun, ze saltxeroa. Hoi, Nerea, noski, ez dut denborari galtzeko. Lehen zitan gustuko ez badut, hurrengoren bila. Eta horrela bizitza osoa, Nerea. Eskerrak orain zuri ematen dizun matraka eta ez gurei. Hora, erantzun du! Ai! Lehenengo zita atrakzio parke baten egin nahi duela. Ada! Oi, ez, atrakzio parke baten ez. Ez da jozu oso lanpetutan abiela. Idatzi hurrengoari. Zaskun baina zergatik ez duzu joan nahi sekulakoa izango da? Pots, niri horrelako lekuek ikaragarrizko beldurra ematen didate. Gora eta bera aritzen diren katxarro horiek, ez. Izaz, baina ez baduzu probatzen ezin duzu jakin. Hori, frogatu egin behar da. Ez esan dut, beldurra ematen dit. Tira, ideia bat okurritu zait, zatozten nirekin. Ai. Oi, nora goantz? Lotx ez dagoela, aprobetxatuta, potxekin egingo duzu bidaia magikoa. Atrakzio parke batera, bidaliko zaituztet. Ezetz, izan ditzuet ezetz. Izaskon guztia probatu behar da bizitza honetan, ni oso ados, Nerea. Hori da, Izaz, lehenengo frogatu eta gero aukeratuko duzu zer egin zure zitarekin. Beno, bale, baina gustuko ez badut, nik esan bezain pronto zabaldu tramankulo eta etxen itzuliko gara, Aietz balazai! Hori da, Izaz, zuk frogatu eta gerokoak. Hori da, Nerea, irekiate magikoa, ni lehenengo Izaskon. Ala, bikote, ondo pasa! Agur, Nerea! Iepa! Agur! Ai! Iepa! Oi! Aina potxu uste dut, zora betu genezela. Bueno, lasa Izaskun, hori oitu arte da. Potx, bombitoa botako du. Bueno, Izaskun, ez izan dramatikoa, Gaur izugarri ondo pasatuko dugu. Venga, guazen! Buah! Tirolina bat dago, Izaskun! Parke tematiko honetan denetaritago. Tirolina, zaldiko maldikoa, urlabirintoa, haze urduritasuna pasatzen den batean edo bestean ibiltzen hasi aurretik. Baina lasai, arduradunei men egin ezkero, ez da ezer arrarori gertatuko. Ai, potx, ez nator gehiagona! Baina ez hori bakarrik. Honez gain animalia asko daude. Mundu guztikoak, sugeak, hartzak, hegaztiak, hauek erdi askatasunean bizi dira. Eta nola bizi diren ikus dezakegu. Ze politak diren. Baina urrutitik, Hemen igoko gara, potx. Itzasko, noske, Hemen, ez dut nahi, potx. Bai, sekulakoa da, begira, Baina hau Itzasko. seguru izango da, ez da? Oso segurua. Ai! Ez dut gustatzen, potx! Ez dut nahi! Ez dut nahi! Ze desastre! Ze ondo nabilen pasatzen Izaskun benetan, potx. Ba, hona torri beharko nitzateke egunero. Ai, erleak, Hemen nago! Itzaskun, baina zer gertatzen zaizo? Potx, mesedez, etxera entzule nahi du. Ai, begira, justo, ate magikoaren soilua, guazen Izaskun! Guazen, mesedez, guazen. Agur! Zer, guazen! Bega Itzaskun, eguneko azken zora beroa! Itxeru zaitez, segi. Bega Itzaskun, guazen! Iapa! Kaixo, bikote! Zeran joan da? Buan Nerea, zoragarria izan da. Atrakzio parken superrondo pasatu guztietan montatu gara, Ta Suiza ze moduz? Nerea, nik argi dut nire erantzuna. Ezaiozu nire zitari, enaizela atrakzio parke batera joango. Eta bide batez, ezabatu aplikazio estreñori nire mugikorretik. Ez dut horrelako egoeretan jarriko nauten zitarik nahi. Nerea, pizka bat zorabiatu da, Ezer larririk ez. Oso ondo nago ni bakarrik. Ez dut behar inor plan divertigarriak egiteko.
ikuspegi horretatik begiratuta itzaz, arrazoi pizkat ere baduzu. Aizue, ekarriko dira hor pixka bat. Txira lagunak, zenbat abentura gaurko atalean. Urrengoan ere hemen egongo gara zuen zain. Orain, 1-2 bideokliparekin utziko zaituztegu. Eta gogoratu bitartean, izan biurri... Eta eutxi goiari! Nire ura. Kantuan eta dantzan ederki dakigu. Bat bi hiru, kantuan eta dantzan ederki dakigu. Gorputza mugituaz munduari bira, barruko tximeletak dantzan ari dira. Gorputza mugituaz munduari bira, ta iritsi gaitezke oso urrutira. Bat bi hiru, kantuan eta dantzan ederki dakigu. Bat bi hiru, kantuan eta dantzan ederki dakigu. Zuen orden zoriontsuena, kontatuko dizuet gustura den dena. Balakizuen orden zoriontsuena, kantuan eta dantzan egiten duena. Bat bi hiru, kantuan eta dantzan ederki dakigu. Bat bi hiru, kantuan eta dantzan ederki dakigu. Festa eta dantza jolasa, gure laguntxoentzat ze denbora pasa. Erromeria festa eta dantza jolasa, gure barre algaraz beteko da plaza. Bat bi hiru, kantuan eta dantzan ederki